Egunon talde, bigarren saioa hasiko gara, bigarren gaiko bigarren saioa. Beraz, gaur zer ikasiko ditugu, nola eguneroko gauza dituzten forma geometrikoak, ados? Hala ere, birpasatuko ditugu batzuk. Adibidez hause, prisma triangeluarra da, bale? Begira, bat, bi, hiru alde ditu, eta oinarrian eta tapan triangelua da, horregatik da prisma triangeluarra. Hau gogora ezazue, kuboa. Hau, lau angeluko piramidea da, ados? Lau alde ditu eta oinarrian karratu bat. Beste batzuk, hause zen kono zuzena, gainazala borobila, eta begira oinarrian borobila dauka, laua. Hause adibidez, beste piramide bat da, punta dauka, eta ze motatako piramidea, pentagonala, pentagonoa daukalako bere oinarrian, bera zenbat alde izango ditu? 5. Beste batzuk. Begira, hause beste prisma bat da, tapan eta oinarrian pentagono bat badauka, pentagonala deituko zaio. Hexagono bat badauka, prisma hexagonala izango da. Eta horrela guztiak, bale? Hori alde batetik, orduan, orain, joango zarete liburuko bigarren saiora. Eta ikusiko dugu hor, gure lehenengo irudia, beitu. Orduan, nik kokatuko dizkizuet gauza hauek dira eguneroko gauza, kanpain den da, kubo bat jolastekoa, hause da kutsatila bat, eta piramide bat, bale? Orduan, zer egin behar dugu hemen, aztertu behar ditugu, ea, ze motatako aurpegiak dituzten. Non daude aurpegi lauak? Guztiak dira lauak edo ez? Horretarako, 2 minutu dituzue itxura honetako hau edo hau, gauzak bilatzeko. Bakarrik gauza bat ekarri, bale? Venga, animo! Orduan jada etorri zaretela ikusiko dugu, eta aztertuko ditugu haien aldeak eta erpinak. Adibidez, nik zerealeko kutxa bat daukat, bale? Zerealeko kutxa bat. Ikusten duzue, alde guztiak lauki zuzenak dira. Ados? Orduan, joango gara ikutzen erpinak eta zenbatzen, adibidez, halako itxura daukanak, zenbatuko dizkiot erpinak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8 erpin. Oso ondo, orain zenbatuko dizkiogu aldeak, bale? Gainera lauak dira. Goian 1, behean 2, alde honetan 3, beste aldean 4, hemen 5, eta hemendik 6. Beraz honek, bale? 6 alde ditu, lauak direna eta 8 erpin. Imagina ezazue zuek hartu duzuela kubo bat, beitu. Kubo itxura, bai, dado bat, zenbatuko dizkiogu. Aurpegiak, zenbat ditu? 1, 2, 3, 4, 5, eta nire atzean 6. Bale? Orain, zenbatuko dizkiogu, erpinak, 1, 2, 3, 4, eta berazpian beste 4, beraz 4 bider 2, zenbat dira? 8, bai horize. Bueno, horiek ikusita, bale? Aztertu ditugu alde lauak, eta aztertu ditugu erpinak, bale? Orduan, zuek objektu hauen artean desberdintasunak ikusten dituzue, baietz. Erpinen eta aldeen artean, forma ere. Hori da aztertuko duguna gaur. Pasatuko gara orduan, ikasi liburura, beraz, zuek hartu behar duzue koloreko liburua, irekita auki behar duzue jada, eta begiratuko ditugu. Adibidez, zelan deitzen ziren hau da, zelan deitzen zen nire
nire zerealen kutxa? Prismak dira, prismak. Eta begira, hemen ikusi ditzakegu 6 aurpegi dituela, oso ondo zenbatu dizkiogu, eta 8 erpin. Erpinak dira izkinak, puntak, bale? Eta ertzak zer deitzen diogu ertzei? Ertzak dira hauek, marra hauek. Erpin batetik bestera, bai, erpin batetik bestera doan marra. Erpin batetik bestera doan marra. Nik beste irudi bat hartuko banu, adibidez hau, erpina izango litzateke puntak, bale? Eta ertzak izango lirateke erpinatik erpinara doazen marrak. Adibidez, piramide honetan zenbat ertz eukiko luke? Beitu, 1, 2, 3, 4, eta hemendik ere, 5, 6, 7, 8, zuek hartu duzuen objetutik bebai zenbatu mesedez, bai erpinak eta bai ertzak. Ea zenbat dauzkazuen. Prisma batean hoiek dira, bale? Orain ikusiko ditugu adibidez kuboa. Kubo bat hartuko dut hemen kuboa, nire kuboa, eta zenbatuko dizkiogu ertzak. Erpinak lehen zenbatu dizkiogu. Eta baziren 8, ezta? Aurpegiak ere eta orain ertzak. Joango gara zenbatzen ertzak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bai, ikusten dituzue, joaten gara zenbatzen. Ados? Zenbatu dituzue zuek? Ondo esan ditut ala ez? Konprobatu zuek? Ea zenbat dituen? Venga, pasatuko gara hurrengora. Ea zenbat dituen hurrengoak. Hemen kanpain denda bat, bale? Edo prisma triangeluarra. Hemen daukagu prisma triangeluarra. Ados? Zenbatuko dizkiogu lehenengo erpinak. Venga, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 erpin ditu. Ados? Truko bat, fijatzen gara, prismak zenbatzeko erpinak oso erraza da, beitu. Trukoa da, oinarrian fijatzea zenbatzea zenbat dituen eta biderbi egitea. Hau da, hemen 3 baditu. Biderbi egiten badugu, zenbat erpin ditu? 6, beste bat egingo dugu. Beste prisma bat daukagu hemen, bale? Begira, fijatuko gara oinarrian. Zenbat ditu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biderbi, 12, beraz 12 erpin, bale? Eta orain aztertuko ditugu ertzak. Ertzak zailagoak dira, bale? Zergatik dira zailagoak? Begira. Badirelako zer? Erpin batetik bestera doan marra, beraz, azpian 3 ditugu. Tapan ere beste 3. 3 gehi 3, 6. Eta orain zenbatu behar ditugu, holan, zuzen daudenak, goitik bera. 6 geneuzkan, 7, 8 eta 9. Beraz, prisma triangeluar batek 9 ertz ditu. Azken aztertuko duguna bada piramidea, bale? Piramide triangeluarra. Bueno, erpina, kontuz honetan. Zenbat ditu? Erpin. Hemen azpian 4. Eta puntan daukana 5. Bale? Orain, zenbatuko ditugu ertzak. Ertzak gogoratu. Erpin batetik bestera doan marra, bale? Hemen, zenbat ditugu? 4 ditugu. Eta orain, hauek, 5, 6, 7 eta 8. 8 ditu, ados? Perfecto, orain praktikatzera joango gara pizka bat, begira. Hemen, baditugu konoa. Zer zen konoa? Fijatuko gara konoan, a ber.
Konoa, beitu, txano itxura daukana, bale? Askotan esan genuen, ze itxura dauka honek? Izoski baten itxura dauka, ados? Begira, konoa elkartuko genuke. Elkartuko genuke hemendik ona. Orain zilindroa. Zilindro forma zer zeukan? Beitu, zilindroa. Borobil itxura zeukan eta hemendik borobilak, bale? Zer, adibidez Coca-Cola, edo sukua, edo latak, bale? Alako latak. Kuboa, kuboa badaukigu, adibidez mukixapien kutsatila. Prisma, orain ikusi dituguna, prisma dira oinarrian eta tapa gauza berdina daukanak, eta hemendik aldeak lauak dira, adibidez. Kasu honetan triangeluarra. Eta hemen adibidez, txokolatea prisma itxura dauka, triangeluarra bai, aldeetan triangelua eta hauek lauak dira. Eta azkenik piramideak ezagutzen ditugu bikain, bale? Orduan, hau esan da, praktikatzera joango gara, bai aldeak, bai ertzak eta bai erpinak, horretarako. Bagoaz kolorerik gabeko liburura. Eta kolorerik gabeko liburuan, bakarrik egin behar dira, bigarren fitxan gaude, beraz, beitu zein orrialdea den, beitu, 79. orrialdean kokatuko gara, eta egingo ditugu bigarren eta hirugarren ariketak. Bigarrenean zer egin behar da? Begira, deskribatu behar ditugu, esan duguna, izena, zelan deitzen zen hau? Gogoratu, oinarrian eta tapan berdina badaukate, prisma, gero zenbatu behar ditugu aurpegiak. Gero erpinak eta gero ertzak, bale? Venga, animo txikos! Eta hirugarren ariketan asko errazagoa, begira, eguneroko gauzak ze gorputz geometrikoaren itxura daukaten. Lotu behar duzue. Ez dago bat bakoitzeko errepikatzen dira, ados? Ale ba, gero arte!